Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri maiatzaren azkenengo saio honetara. Maiatzak 31 baita eta baita osteguna ere. Horrek esan nahi du gaur parlamentariei eginiko galderen erantzunak ekarriko dizkizuela gaur, eta aste honetan, asteburuan egingo den edo gauzatuko den euskararen kontrako martxari buruz galdetu diegu. Gero ikusiko duzue zer esan duten. Ondoren, atzo antzerki eta musika kontuak izan genituen mintzagai eta gaur musika ekartzen dizuegu. Ganbera musika konkretuki. Iruin herriko hotxetan, aste honetan, atzo, Kondestable Jauregian, Joaquin Maia musika eskolako ikasleriak kontzertua eskaini zuen Pablo Sarasateren legatua edo ondarearen programaren barne. Eta gero entzuteko aukera izango duzue. Amaieran, esan bezala musika on izango dugu, Zibikanen udaberriko musika zikloa jarraitu egiten duelako eta horren barne Nafarroako Ganbera Abesbatzak ere kontzertua eskaini zuen. Horren esan behar nuen tartean, baina ez, hori bai tartean musika on amaieran izango dugulako, tartean elkarrizketa bat izango dugu. Maite Asensio eta Arantxa Iraola etorriko dira, Alardeak bukatutako plazara liburua aurkeztera. Biak idazleak dira eta zeri buruz dijoan jakiteko ez galdu gaurko saioa. Orain goazen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendekoak dira eta biak ere Titanic itsasontziaren ingurukoak. 1911 urtean, gaur bezalako egun batean, Titanic itsasontzia uretaratu zuten. Urte bat geroago, White Star Line ontzi konpainiak edo enpresak Titaniceko bidaiarien zerrenda originala onetsi eta ziurtatu zuen. Gaur egun kontserbatzen den bakarra da. Hauek dira maiatzak 21 utzi dizkigun lerroburuak. 7 ikastetxek beren ikaskuntza zerbitzuko proiektuak aurkeztu dituzte. Lan hauei esker ikasleek komunitate zerbitzuak eginez ikasi egin dute. Jorratutako gaien artean hurrengoak daude. Zaraten kontrako ekimenak auzoan bidezko kontsumoaren aldeko jarduketak eta esklerosiak jotako gaixoendako musikoterapia, besteak beste. Gobernuak eta audenasak ibilgailu astunentzat zuhastiko bidesaria belaten obrak egiten dituzten bitartean doakoa izatea adostu egin dute. Komunikazio kanpainaren bitartez ibilgailuei iragaitzazko ibilgailu astunei jarritako mugak jakinaraziko zaizkie. Baita Frantziara Leitzarango autobiatik joatea komeni zaiela ere adieraziko zaie. Iruñeko udalak foruen eta konpainia plazen Sanferminetarako eskaintza zabala, anitza eta parekidea aurkeztu du. Bakartxo Ruiz izanen da EH Bildu alderdiaren lehendakaria izateko hautagaia 2019 urteko hauteskundeetan. Mendillorriko igogailua datozen Sanferminetarako martxan egonen da. Hirigintza batzordeko kideek bisitatu dituzte obrak, igogailuaren makineria instalatzeko lanak dagoeneko hasi egin dira eta. Asteburu honetan Iruñeko liburu azokan Jon Alonso idazleak En el bando de los buenos bere azken liburua edo bere azkenengo lana aurkeztuko du. Gobernuak apirileko euriek eta uholdeek kaltetutako udalerrien zerrenda berretsi du. Nafarroan
kaltetutako 88 udalerrietarako zerga salbuespenak ere arautu ditu kontribuzioari, jarduera ekonomikoei eta eraikuntza eta instalazioen zergari dagokienez. Gaurko egunkarietako azalak birpasatzeko unea iritsi da. Goazen egunero egiten dugun moduan, lehendabizi, Diario de Navarrarekin. Lerroburu hau nabarmentzen da. Eusko Alderdi Jeltzaleak gaur erabakiko du Pedro Sánchez Moncloako jauregira eramango duen edo ez. Bestalde, Diario de Navarrak Sanferminetako irudia positiboagoa bihurtzeko kanpaina bat jarri du martxan eta horri egiten dio erreferentzia azaleko argazkiak. Titularrak halaxe dio: Sanfermin bai edo bai Sanfermini. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian, inmigranteen eta desgaitasuna duten pertsonen kolektibo ezberdinek euskararen kontrako martxaren defendatzaileek erabilitako hitzak iraingarriak ikusten dituzte. Azaleko irudian, Rajoy eta Sáenz de Santamaría atzo kongresuan ikusi daitezke. Atzerago PPko diputatuek biei txalotzen ageri dira. Azpian izenburu hau irakurri daiteke. Sánchezek zentzura mozioan Rajoy kanporatzeko dituen aukerak indartzen ditu. Gara egunkariaren txanda. Goian lerroburu nagusian, zalantzak Sánchez eta Rajoyren arteko aurpegia hala gurutzean. Azaleko irudian Bakartxo Ruiz ikusi daiteke. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Bakartxo Ruiz hautagaia da. EH Bilduko hautagaia, hain zuzen ere. Komunikabide euskaldunekin egingo dugu aurrera eta hau da Berri egunkarian ageri dena. Lerroburu nagusian, erabakitzeko eskubidea eta naziotasuna txertatu dituzte estatutuetan Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bilduk. Beherago, azaleko lehendabiziko argazkian manifestazio bat ikusi daiteke protestak eskola atarietan izenburupean. Bekaldean bigarren argazkia agertzen da eta larunbat honetan Iruñean ospatuko den alternatiben herriari erreferentzia egiten dio. Alternatibak oro Iruñean izenburuak laguntzen du. Eskuinean zutabe batetan gainontzeko edukiak edo albisteak agertzen dira. Lehendabizikoa, Arian atalean, makinak jardun bizian. Horren azpian Eusko Alderdi Jeltzaleak gaur erabakiko du zer boto emango duen zentsura mozioari buruz. Beherago, David Eduard Europako Justizia Auzitegiko epaile ohia ikusi daiteke eta izenburuak edo titularra bere hitzek osatzen dute. Lehen aldia da Erresuma Batuko gobernu bat hain egoera kaotikoan dagoela. Beherago, kirolari dagokionez, Realari gaia atera eta honenekin lehiatu nahi du Asier Garitanok. Eta kultura arloan EHZ-ak nomada bihurtuta egingo dut trantsizioa. EHZ festivala, musika festivalari buruz ari da. Bukatzeko, goazen Euskal Herria Irratiko webgunera. Lehendabiziko berrian, kapitalismotik deskonektatzeko gakoak larunbatean alternatiben herrian. Eskuinean, udalak Iruñeko historiaren gaineko liburu bat argitaratu du 32 historialari eta ikertzaile aditu bilduta. Beherago, Bardeako tiro poligonoa deusezteko egutegia finkatu nahi du tiro poligonoaren aurkako plataformak. Eta amaitzeko, Leiho bat zabalik diskoa aurkeztuko du gaur Javier Muguruzak. Kantu eta hitza euskarazko zikloaren barne izango da, gaur arratsaldean esan bezala. Ezagutu dezagun orain gaurko eta aste honetako agenda. Gaur eta igandera arte, Donibane auzoko 21 taberna eta jatetxe ezberdinetan pintxoaren 9. astea ospatuko da. Pintxo bakoitzak 1,50 euro balio du. Igandera arte, Gazteluan enparantzan liburuaren 17. azoka gauzatuko da. Liburuak merkeagoak izango dira dendan baino. Ekainaren 15 arte planetarioan, Ezkaba 1928-2018 erakusketa ikusgai egongo da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan, Milagrosako liburutegi publikoan, ipuin kontalari elebiduna umeentzako, 3 eta 10 urte bitarteko aurrentzat izango da, eta liburu sendalaria dauka gaurko ipuin kontalari honen saioa.
Doakoa. Gaur arratsaldeko 7:00 planetarioan, hitzaldi bat gazteleraz Amaia Kowatsen eskutik. Mujeres solidarias con los presos del Fuerte de Ezkaba. Sarrera librea da. Ordu bat geroago, arratsaldeko 8:00 gaur, Iruñeko kasino berri nagusian, liburu aurkezpen bat gazteleraz. Las brujas de Ratzu y las brujas de Burgi. Bi liburu ezberdinak dira eta han autorea izango da, Felix Sanz Zabalza. Gaur arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan, kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa jarraitu egingo du eta gaur Javier Muguruzaren txanda izango da. Sarrera doakoa da, baina goinbidapena behar da. Horretarako, han bertan erraldoien txokoan 7:30 aurrera dohainik eskuratu daiteke. Bihar arratsaldeko gaueko 9:30 Zentral Cafe Antzokian 2 kontzertu, The Dozen Blues Band eta La Banda del Desagüe. Sarrerak bientzako 8 euro. Amaitzeko larunbatean goizeko 10:30 aurrera, Takonera parkean baina hiri osotik guneak izango dira, Alternatiben herria ospatuko da. Kontzertuak izango dira, hitzaldiak, tailerrak eta bar. Zerua tarteka lainotsu egongo da, zaparrada txikiren bat bota dezake, zenbait tokitan ertaina eta trumoitsua, probabilitate handiagoarekin egunaren bigarren partean. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, mendebal osagaian nagusituz. Eguerditik aurrera ipar osagaitik finkatu eta ahul ibiliko da tarteka bizi. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi igoko dira. Ostiralean zerua lainotsu edo oso lainotsu agertuko da, goizean zehar zaparrada txiki ertaina botatzen hasiko da, zenbait tokitan trumoiak jo dezake eta txingorra ere egin dezake eta baliteke gogorrak izatea. Arratsaldean zaparradak orokorragoak izango dira eta ugariagoak. Ipar osagaiko haize ahula ibiliko da tarteka bizi. Ekaiz eremuetan haize bolada gogorrak izan daitezke, temperaturan aldaketarik ez. Albisteekin egingo dugu aurrera. Holtzako zendean albiste hau daukagu. Gitarra eta hezkuntza musikala irakaslearen zerrenda osatzeko deialdia egin du udalak. Xehetasun eta argibide guztiak udalaren web-orrian aurkitu daitezke. Noainera pasako gara orain. 3 eta 12 urte bitarteko aurrei zuzendutako udako kanpaldietan izena emateko epea irekita dago ekainaren 13 arte. San Miguel ikastetxe publikoan egingo dira inskribaketa hoiek ekainaren 20tik irailaren 5 arte. Edo ez inskribaketa barkatu, hiri kanpaldiak. 2018ko lehendabiziko 6 hilekoaren hiri eta herri kontribuzioa borondatez ordaintzeko epea ekainaren 1ean hasiko da uztailaren 2 arte. Noainekin jarraitzen ari gara. Informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Zerbitzuan hitzetako lanpostuan norbait aldi baterako kontratatzeko deia egin du udalak. Hautafrogen bitartez lortuko da eta eskaerak aurkezteko maiatzaren 18tik hasita 10 egun naturaletan zehar gauzatu ahalko da. Noainekin bukatu dugu honekin. Goazen orain Guarteko gertakizunak ezagutzera. Eta Guarten hau daukagu. Herriko 2018 urteko hiri eta landa kontribuzioaren lehenengo 6 hilekoaren ordainketa epea ekainaren 4ean bukatuko da. Data hori eta gero, kobratzea premiamendu bidetik burutuko da.
Azkenik, Uharten udako hiri kanpaldiak izango dira ere han eta inskribatzeko aukera dagoeneko. Inskripzioa edo izen emate hori udaleko erregistro orokorrean gauzatu daiteke edota euskara zerbitzua abildua uarte@hasieran.es helbide elektronikoan. Ekainaren laura arte gauzatu ahalko da. Iruñarekin amaituko ditugu Iruñ herriko albisteak. Sanferminetarako Mendillorriko igogailua funtzionamenduan jarriko da. 73 pertsonek bestalde lehen hezkuntzako umeak irakurketan hobetzeko laguntza eskaini dute. Bolondres moduan egin dute Lexit udal programaren 2. edizioaren baitan. 7 ikastetxek beren hezkuntza zerbitzuko proiektuak aurkeztu egin dituzte. Ekimen hauei esker ikasleek komunikazio zerbitzuak gauzatu egin dituzte. Entzierro txikietaz gozatzeko paseak eskatu nahi dituzten pertsonek ekainaren 1-tik 8 bitarte eskatu ditzazkete 010 telefonora deituz edota pamplona.es helbidean. Aldi baterako norbait lehendabiziko elektrikari ofizial lanpostuan kontratatzeko deia eginda. Hautafrogak egingo dira zerrenda osatzeko. Argibideak eta xehetasunak Iruñeko udalaren web orrian aurkitu daitezke. Hiriko alkateak Joseba Asironek Nafarroako diabetes elkarteak sustatutako Santiagorako bidea programan parte hartzen ari duten pertsonek hartu ditu Iruñetik pasatzen ari zirenean. Asteburuan euskararen kontrako martxa egingo Asteburu honetan euskararen kontrako martxa egingo da eta horri buruz galdetu diegu aste honetan parlamentariei. Hauek dira haien erantzunak. Guk uste dugu lotsagabekeri hutsa dela manifestaldi hau, zen ez da egian oinarritzen. Hau da, esaten ari da, euskara inposatzen ari dela, eta berez egiten ari diren hizkuntz politikak izaten ari dira, alde batetik euskararen legea aldatu ezin den bitartean, dekretuen bidez garatu egiten ari da lege hau ahalik eta eskubide gutxien murrizteko. Baino, bestalde, esan beharko litzateke, bere garaian, UPNek ateratako foru dekretuan, 94. urtean, administrazioan sartu ahal izateko ematen ziren irizpideak askoz zabalagoak zirela egun ematen ari direnak, baino, ordun kontraesan ikaragarria dago UPNeren aldetik, alde batetik, bere egunean, gobernuan zegonean egin zuen zentzuan, eta egun esaten duena. Eta bestalde, PSNek manifestaldi horretara joateak ere, ez du inungo zentzurik haiek baitziren 80. urtean ofizialtasuna eskatzen zutenek. Orduan ze ikusten ari gara nola berriro ere Nafarroan erabiltzen ari den euskara, elkarren arteko banaketa sustatzeko eta ez elkarren arteko elkarbizitza garatu eta bermatzeko. Orduan, ez gaude inundik inora ados eta naiz eta edonork manifestatzeko eskubidea duen, oinarrizko eskubidea baita, pentsatzen dugu esan bezala egian oinarritu behar dela eta ez gezurretan. Guri iruditzen zaigu hizkuntza politikaren aurkako manifestazioa dela esan dute, baina gu esaten ari gara euskararen aurkako manifestazio bat dela. Haiek noski ez esaten dute, baina bai ikusten digula manifestazioani helburu politiko jakin bat, eta da aldaketaren gobernua igatzea, desgastea, eta euskararen kontrako manifestazio gisa ikusten dugu, eta zoritxarrez hiztunen eta euskaldunen hizkuntza eskubideen aurkako manifestazio gisa. Pentsatu nahi dut, eta pentsatzen dut behar bada manifestazio hortara joango den jende guztia ez dagoela euskararen kontra. Hemen manifestazioa deitzeko ere manipulazio handi xamar bat egon da, neko modu zakarrean erabili da datuak, eta behar bada joan diteke jende bat pentsatuz beste gauza bat egiten ari dela, eta zentzu hortan ez dut pentsatu nahi
horre bilduko den jende guzti hori, Euskararen kontra dagoenik. Baina alare berriz esaten dut, manifestazioa bera, guk oso garbi daukagu, Euskararen kontrako manifestazioa da, eta Euskaldunen hizkuntza eskubideen kontrako manifestazio bat. Gu ez gaude ados manifestazioarekin, ez gaude ados leloarekin, baina errespetatzen dugu. Pentsatzen dugu, falta dela urte bat hauteskundetarako, eta, gauzak hasi direla ja mugitzen. Eta, mugitzen ari direla, eta, UPN, PP, PSN, UGT, bat egin dute manifestazioa honekin, baina guk ez gaude ados leloarekin, alde batetik, gaudelako ados, eta konpartitzen dugu gobernu honek egiten ari den politika linguistika, uste dugulakoz beharrezkoa zela, eta gainera, hau ere, akordio programatikoan, hola gelitu ginen, behar zirela defenditu, Euskaldun eskubideak, eta horretan dago gobernua, eta baita ere, guk ere, hoi konpartitzen dugu. Beraz, ez gaude manifestazio horrekin ados, ez gaude bere leloarekin ados, naiz eta errespetatu nahi duenak, atera dezala. Behin eta berriro esan dugu Euskararen legea aldatu beharko litzatekela, akordio programatikoa eztabaidatzen ari ginenetik laukotearen baitan hau izan zen desadostasunetako bat, oso gutxi izan ziren, zen azkenean, badakitzuen nola akordio programatikoan oso eskuzabaltasunez idatzi egin zen eta askotan kontraesanak ere idatzi izan ziren, baina kasu honetan hau espresuki izquierda eskerraren aldetik desakordio moduan esarri izan zen, azken finean, pentsatzen dutelako ofizialtasuna sartzeak ez duela ez duela zentzurik edo ez liatekela Nafarroako hainbat eremutan ulertuko. Guk uste dugu baietz, ziurtasun juridikoa dela eta guztion eskubideak bermatu alizateko ofizialtasuna sarri barko litzateke Nafarroa osoan, gero zonalde edo eremuetan modulatu alizateko beharren einean. Hau da, orain arte, 30 urte luzez, eskubide gutxiago izan duten zonalde horietan baliabide gehiago eskaini eta euskara ikasteko eskumena eskaini, batez ere Nafarroa osoan ezagutza minimo batzuk izan alizateko euskara eta euskal kultura bizi alizateko bestelako modu batez eta ez frustrazioan oinarrituta edo ezberdinak garela behin eta berriro errepikatzeko, zen azken finean lingüe nabarrorun guztion hizkuntza dela badakigu eta guztion altxorra. Guk oso garbi ikusten dugu, hemen gobernu aldatu zenean hizkuntza politika ere aldatu zela, eta beraz oso norabide okerrean urte askoan aritu den hizkuntza politika bat aldatu da, eta zorionez azkeneko urtetan norabide egokia hartzen hasi da. Egia da, kosta dela, ontzi horri buelta matea eta beste norabide baten jartzea, baina badoa, eta behar bada gure ikuspegitik, eta hori ere behin baino gehiotan esan dugu, bizkorxagore joan ziteken eta joan barko luke, baina hemen ere ikusten da badago resistentzia bat antolatuta, eta horre egin behar zaio horri ere, eta horre adostasun batera iritsi ginen hizkuntza politikaren inguruan, hori ari da pixkanaka gauzatzen, eta garrantzitsuena behar bada azpimarratza, aldaketa handi bat gertatu dela, eta egin beharreko bidean gutxienez lehendabiziko urratsak ematen ari garela, eta beraz balorazioa hobea izan ziteken, hobea izan beharko luke, bizkorxago behar bada, baina gutxienez norabide aldatu dela eta bide honetik goazela, uste dut esan daitekela. Gu uste dugu badela Euskararen legea, hor dagoela, indarrean, eta uste dugu Euskararen legearekin lana honitz egiten aldela eta egiten ari dela. Ez dugu bertze markorik, orduan badago egina, plangintza bat, lege hoi garatzeko. Naiz eta izan legea, guk uste dugu,
beharrezko zela bertze lege bat, non euskara izango zela ofiziala, Nafarro osoan, baina momentuz hemen parlamentoan ez dugu onartu halako lege bat, zeren guk ere, kuatripartitoan ere ez dute, zenbaitzuk ez dute gu bezala pentsatzen, batzuk bai, bertze batzuk ez, eta legea ez bada aldatzen, badugu bertze marko bat, non uste dugu lan egiten aldela. Ikusten ari gara nola euskararen legea, 32 urte beranduago ere, ez den bermatzen eremu guztietan, ez bakarrik eremu ez euskaldunean, baizik eta ez da eremu euskaldunean ere, nun hiritar guztiok ezin duten administrazioaren gana euskeraz jo, ez pediatraren gana joan, medikoaren gana, edo besteak beste liburutegietan, pertsona behar diren pertsona ez daudelako funtzionarioa. Hau, administrazioatik eskaini beharreko aukera izan beharko litzateke eta egun ez da oraindik ere betetzen. Bestalde ikusten ari gara nola zonalde mixtoa, nun Iruña dagoen, zerbitzu publiko gehienak dauden eta bertan mixtoa izan da administrazioak askotan ez du zertan euskeraz erantzuteko derrigortasun hori, bai administrazioaren gana euskeraz jotzeko eskubidea, baina gero administrazioak aukera dezake ze hizkuntzatan erantzun, eta berez ikusten gara nola askotan hainbat zerbitzu publikoetan ez den oraindik euskeraz bizitzeko aukerarik ematen. Eta zer esanik oraindik zonalde ez euskaldunean, nun duela urte gutxi arte, ezen oraindik euskeraz ere ikasteko aukerarik eskaintzen, beraz, are gutxiago normaltasunez euskeraz bizi ahal izateko eskubidea. Orduan, guzti hau aldatu ahal izateko, 32 urte luzez egindako hizkuntz politikak biratu ahal izateko baliabide ekonomiko asko beharko genituzke, baino egon badaude lehentasun kontua da, eta guk uste dugu zentzu horretan egin daitekela nafartar guztioi euskeraz bizitzeko eskubidea eskaini ahal izateko berdintasunez, normaltasunez eta laitasunez. Egoera, nik uste ezin dela esan ona denik, euskara dator atzerakada historiko handi batetik eta atzerako prozesu batetik, hori azkeneko urtetan eta bereziki euskararen herri ekimenari esker eta gelditu egintzen. Eta beraz gaude egoera, batzutan esan diteke, ez aurrera ez atzera moduko batean ezan, nik uste gauza batzutan aurrera etzen ari gela, beste batzutan beharrentxu gaude, baina nik uste idea garrantzitsuna behar bada azpimarratzeko eta hobekien azalduko lukena da esatea Nafarroan aurrera egiten ari poliki-poliki, baina batez ere nik esango nuke eta hori Euskal Herri osorako ere balioko luke. Ez daukala euskarak bere etorkizuna bermatuta. Eta hori da guri behintzat kezka handiena sortzen diguna. Ez da uste dugu gaur egun oinarri sendo batzuk jarri hori beharko nituzkela, nahiz eta egoera zailan egon, ziurtatzeko gutxienez aurrera begira nolabaiteko bermea daukagula, hizkuntzak bizirik jarraituko duela. Hortarako hizkuntza politika behar da, herritarren atxikimendua, gizarte mugimendua, egoera osasuntsu batean gaudenik ezin esan, baina gutxienez ikusten dugu norabide aldatu denez hizkuntza politikan, behar bada pixkanaka joan beharko dugula eta joango garela oinarri horiek sendotzen eta finkatzen. Baina hortarako esan dugun bezala, askotan esan dugun bezala, konbentzimendu handia behar da eta hizkuntza politika ausarta eta gizartean aldetik ere bultzada handia. Guk uste dugu euskara dela Nafarroan, Nafarroko hizkuntz propioa, bertze hizkuntza, badire bi hizkuntzak, erdara eta euskara. Eta, zenbait tokitan euskara dela ofiziala eta bertze batzutan ez dela ofiziala, bertze toki batzutan ez dela ofiziala. Gu pentsatzen dugu euskara dela hizkuntza bat gutxitua eta gutxiengoa. Eta pentsatzen dugu behar dela zaindu, eta horretan gaude. Eta halako hizkuntza bat behar dela zaindu, gainera dela gure hizkuntza, denen hizkuntza, Nafar guztien hizkuntza, eta maitatu behar dugula hizkuntza hori.
zaindu behar dugula eta horretarako egin behar dugu zenbait akzio positiboak eta gainera behar dugula bultzatu, sustatu eta pentsatzen dugu horretan badagola lan haunitz egiteko, zeren orain dela, izan direla urte haunitz ez direla egin halako lanak eta orai horretan gaude. Bueno, egun hauetan estatu mailan ikusten ari garen politika nahiko larria dela agerian dago, batzuei ez gaitu batere harritzen gaituena berez bada zenbateraino ja normaltasunez hartzen den gobernuan dagoen alderdiak ustelkeriaz kondenatua izana. Nola uler daiteke trampak eginez boterea eskuratu duen alderdiak, hau da finantziazio ilegalaren bitartez, egun oraindik ere gobernuan egotea. Beste demokrazia batean, bestelako demokrazian normalean disolbituko litzateke gobernua, ez ezik baizik eta baita alderdia bera ere ilegalizatu egon beharko litzateke. Zeren pertsona juridiko moduan antolaketa kriminal batean oinarrituta dagoela esan duelako azken finean audientzia nazionalak. Beraz, egungo egoeran, eta hau, aldez aurretik jakina geneukanez, ezin genuen ulertu batzuk nola besteak beste PNV bozka zitzakeen aurrekontuak halako gobernua legegintza amaitu ahal izateko. Justo pare bat egun beranduago ezagutu izan genuen sententzia eta orain ari dira batzuek eta besteek ikamika akordioak bilatu nahian eta ezinean alderdi bakoitzak euren interesak dituztelako mozio zentsura aurrera atera izateko. Guk uste dugu mozio zentsura beharrezkoa dela, edo zentsura mozioa beharrezkoa dela, azken finean ezin dugulako ez da egun bat gehiago ere gobernu hau boterean izan, baina egia da ere hausnarketa sakona behar dela, zeren alderdi sozialista ez da inundik inura alternatiba izan. Eta agian, zergatik ez, eskatu beharko litzaioke Sánchez jaunari, eskatu beharko genioke, hainbat baldintza, zeren azken finean hor dago Kataluniaren egoera eta gartzelan dauden presoak, hemen baditugu ere politika penitentziario salbuespeneko politika penitentziarioak, gero 125. Artikulua konstituzioaren arabera lehendabizi ordaindu behar da zorra, estatuak duen bankuekin duen zorra beste hainbat lehentasun baino, orduan badira hainbat gauza aldatu beharko liratekenak eta egia da gobernuz aldatu behar dela, baino batez ere aldatu behar dena dira politikak. Bueno, egunotan atera da albistea ez da, PP-ren inguruko korrupzioa dela eta ez dela pai bat, horrek eragin duen guztiarekin, zentsura mozio bat abiatu da, eta horren inguruko gogoeta bat egin beharko da ez da. Printzipioz, gertatu diteke, arriskoa dago eta ematen du batzutan hori gertatzen ari dela, zentsura mozio horrek berak eta horrek sortu duen eztabaidak nolabait estaltzen duela horren atzean dagoen benetako albistea ez da. Eta hori da korrupzioaren inguruko albistori, alegia erakutsi dela eta epaitegian ere erakutsi PP alderdi korrupzioak jositako eta jotako alderdi bat dela, eta hori nik uste azpimarratu behar dela, behar da delako inputatu asko eta sontan ja kondenatuak ere bai. Hori da bat, eta gero beste realitatea da, PP eta Mariano Rajoy eta horietenak alde batera utzitare, hemen problema dela estatua bera nola gituratuta dagoen, nola antolatuta, eta ze gertatzen ari den Espainiko estatuan, ez da batzerakada demokratiko ikaragarria, eta nik uste horren atzean dagoen albistea gehien bat hori dela. Hortik aurrera, zentsura mozio bat martxan jarri da, hor bakoitzak hartu beharko du bere posizioa, guk gurea argituko dugu berehala, pentsatuta eta eztabaidatuta daukagu, baina bai azpimarratzeko hemen denok bat gatoz, noski Mariano Rajoy eta PPko gobernu hori hortik kendu behar dela,
Baina, karo, horren alternatiba ezin da izan, gauza beretsu izango litzaken beste alderdi bat, kasu honetan, PSOE berare, zenbait gauzetan behintzat, erabat lerratuta dagoelako estatuaren eta PPren politikarekin, ezta? 150. Artikulua hor dago, orduan guk hemen aldaketa bat behar dela jakina, baina aldaketa planteatzen denean uste dut mahai gainean beste proposamen batzuk behar direla jarri, beste alternatiba batzuk, arazo batzuk konpontzeko bidea jarri behar direla, eta hori da oraindik ikusi ez duguna, ezta? Orduan, guk horren guztiaren arabera noski hartuko genuke gure posizioa, eta esan izan dugun bezala, nahiko genuke bereziki Kataluniako indar politikoekin batera hausnarketa hori egin, eta baldin bada jarrerak ere partekatu. Beti erten dugu parlamentu izan behar dela, hurbildu behar dugula parlamentu jendeari, ez? Eta, ni nahi da itzeta ipetu, hemen parlamentuan nahi dela, sartu ginenetik, eta lehendakari honekin, parlamentuko lehendakari honekin, parlamentuan saiatu gara, zenbat ekiteldi irekiak egiten. Hortako, parlamentuan badaukagu hor plaza edo atrioa erten dena, eta askotan badaukagula erakusketak oso politak jendendako, eta gainera, usten direla Nafarroaren, edo badirela aukera, Nafarroaren historia ezagutzeko, margoen bidez, fotografien bidez, eta, haunitzek ez dakite badaudela alako aukera hemen parlamentuan, eta gure ateak edekiak daudela. Orduan, gaur, nahi datzeta hori aipetu. Ez dakina, jakiteko, ez? Ia astero badagola erakusketa bat, hemen parlamentuan, parlamentuko plazan, parlamentuko atrigan, eta merezi duela ikustea. Eta hori izan da, gure ekitaldi bet, gure parlamentua, denena izateko, eta bat ere parlamentua jendeari hurbiltzeko. Bi kamioi gidari behar dira Iruñan, lan arriskuen prebentzion ikastaro egin izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sanbe@sanbe.es helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, DBH titulazio eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, sagrario.angiano@asaudicom.com helbidera, erreferentzia eginez, kamarero-kamarera. Zurgindegi metaliko tailerrerako arduraduna behar da Iruñan, soldatzaile ikastaroa egin izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio kurrikuluna bidali fundación@elkarte.org helbidera. 133ko ezgaitasuna duten 5 garbitzaile behar dira Iruñan, urte bat baino gutxiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali n@irabia.izaga.org helbidera. Gaia jarriz, personal limpieza discapacidad. 2 dendako saltzaile behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako titulazioa eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali idoia.demiguel@kukuxumusu.com helbidera. Gaia jarriz, dependientes. Indiar sukaldaritzan espezializatuta dagoen persona bat behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Mugagabeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Erreferentzia eginez, cocinera komedia india. Iturgina behar da Iruñan, 1 eta 3 urte arteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Gaia, fontanero. Etxeko lanetan aritzeko langile behar da Iruñan, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da. Kurrikuluna bidali muchfl7@hotmail.com. Gaia, empleada hogar. Sukaldaria behar da Iruñaldean, 3 urte baino gehiagoko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali 2017 personal 2017@gmail.com helbidera. 2 elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate edo elektronika ikasketak eskatzen dira, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selitel@ja.com helbidera. Kontabilitatean aritzeko langilea behar da Noainen, aden lizentziatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali personal@manzanos.com helbidera. Erreferentzia eginez, kontable. Euskara dakiten 2 seguritate zaintzaile behar dira Iruñan, DBH titulua eta elkarrizketa mailako euskera ahalmena,
eskatzen dira behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali sagirre@grupojep.es helbidera. Montaketa elektrikorako langilea behar da Iruñaldean, elektrizitate ikasketa baloratuko dira, ordezkatze kontratu izanen da. Kurrikuluna bidali laura.rodriguez@nortempo.com helbidera. Erosketa departamentuko administraria behar da Iruñan, ade edo antzeko ikasketak eskatzen dira. Enpresaren aldeko kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali beatriz.cantero@nortempo.com helbidera. Gaia administratibo compras. Harrera lanetarako administraria behar da Iruñan, administraitzako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jpradal@yahoo.es helbidera. Erreferentzia eginez administrativa recepcionista. Ezgaitasuna dutenei igerik eta ikastaroak emateko monitorea behar da Iruñan, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali etxabakoiz@etxabakoiz.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali jesusberriozar@gmail.com helbidera. 2 auto mekaniko behar dira Iruñan, mekanika erdi edo goi mailak eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali talleresjuaristi@hotmail.com helbidera. Gaia mekaniko. Italierako irakaslea behar da Iruñan, filologia ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali profesoresdeidiomaz2@gmail.com helbidera. Produkzioan aritzeko 2 langile behar dira Iruñan, fabrikazio arloko goi maila eskatzen da, 2 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irma.elizondo@apetib.com helbidera. Supermerkaturako langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali caterina.moral@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.